intze, 5 minuts eta 40 segundu. Eta sortziontze, 13 minutu eta 20 segunduen. Vale, hosti batzen egin bibezu gero. Ama segiuntze, 6 minutu eta 4 segunduen. Euro egintzen, 5 minutu eta 2 segunduen. Maria Sol da Castero, via amorosa arbero. Maria Sol da Castero, via amorosa arbero. Hirurogei hamarna urtetan hartu die amoriok. Casteron jelostu gero, Maria Sol ezarri kanpo. Maria Soltan duan igarrez, izorra dela beldurrez. Maria Soltan
duan igarrez, izorra dela beldurrez. Barnez bordako handeriak konsolatu duelez, emazte zarriko kuku abitzen ez dela ez. Maria Soltek arrakostun, Santa Elizabeth baduzun. Maria Soltek arrakostun, Santa Elizabeth baduzun. Sainte zahar bategandik okupean dituduzun. Kastero bere bada saindu, ala nintzan beldur duzun. Kastero bez duzu saindun, sobera dur jauti duzun. Kastero bez duzu saindun, sobera dur jauti duzun. Elizalat joan eta tarnan, egiten duzun. Kastero dena gadi saindu, Maria Solt ahantzuz irazun. Formakona dira haietan, galtzen ez zaren artean. Formakona dira haietan, galtzen ez zaren artean. 20 urtez egon nintzen, eskaparate batean, desafiozko begiraden aurrean. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen. Jatorrizko ezaztu nintzen, segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen. Kantari historikotzat omen naukate, agian bitrinen bat dut itxaroten. Libranadila bortatik gutxienez, eta burranez atela, larrosarantzek azkenen arte.
formakonak tira bai, baldinetan, haietan, baldinetan, haietan, ez bazara galtzen, formetan, ez bazara galtzen.